Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Irunberriko Euskal Herria Bilduko zinegotzi den Loli Eslabarekin hitz egingo dugu, eta ondoren ingurumen hezkuntzako zerbitzuko Gurutze eta Mariarekin. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra Nafarroa pandemia osoko positibo zifrarik altuenera iritsi dela da. Argazkiaren bidez, ostalaritzak bidegabetzat jotzen duen itxialdi baten aurrean erreskate plan bat eskatu duela nabarmentzen du. Horretaz gain, landa garapenak NPB-en denbora errekorrean 53 milioi euro ordaindu dituela jakinarazten du. Baita Nafarroan diru bilketa 9,7 jaitsi dela ere, aurreikuspenak 20%koak zirelarik. Bestalde, Aristregiren hiltzailea Iruñean atxilotu dutela jasotzen du Notiziasek azalean, beste emakume bat sastatu duelako. Gainera, Auzitegi Nazionalak traperori sedizio delitua kendu diola ere azpimarratzen du. Kirolarekin lotuta, ogasuneko karguek osasunaren zorrarengatik deklaratuko dutela jakinarazten du, baita osasunak bere museoa izango duela ere. Bukatzeko, Espainiako itzuliaren 151 kilometroak gaur Nafarroan izanen direla aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra 25.000 nafar konfinatuta daudela da. Argazkian, kultura ahituta dagoela nabarmentzen du. Gainera, Iruñeak merkataritza bonuen beste kanpaina bat abian jarriko duela jasotzen du azal honek. Gai aldatuz, osasunaren 2 zuzendarioik ogasunarekin ituna egiteari uko egin diotela jakinarazten du. Horretaz gain, Nafarroako ostalaritzak laguntzak urriak direla uste duela aipatzen du, eta gobernuari bideragarritasun plana eskatu diotela. Eta azkenik, gaur, Nafarroan publikorik gabeko itzuliaren etapa izanen dela azpimarratzen du. Gararekin jarraituko dugu. Titularra ospitale sistemak positiboen eskalada onartzen duela da. Argazkian, Osakidetzako azpikontraten plantilla ere greban dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Euskaraldiari ere eskaintzen dio tartea gaurko garak, eta Elkargoa, Lakua eta Iruñeko gobernua Euskararen aldeko ekitaldi kolektiboan elkartu direla aipatzen du. Bestalde, Auzitegi Nazionalak bateragune auzia berriro epaitzeko asmoa atzera bota duela azpimarratzen du. Eta bukatzeko, Kataluniaren eta prozesaren auzien inguruko erreportaia iragartzen du azalean. Berria ikustera pasako gara. Titularra Auzitegi Nazionalak trapero mosoen buruzagioia errugabetu duela da. Gainera, 2 argazkik osatzen dute gaurko azala. Lehenengoa Euskaraldiari eskaintzen dio, eta ariguneak loratzen ari direla aipatzen du. Bigarrenak baikoko greba irudikatzen du, eta negoziazioetan hurbilketa izan dela iragartzen du. Gai aldatuz, Estrasburgok Espainia berriz zigortu duela azpimarratzen du, presoen defentsa eskubidea urratzeagatik. Horretaz gain, Euskal Errepublikaren aldeko taldeak biharko Eusko Legebiltzarra inguratzera deitu duela jakinarazten du. Bestalde, itxialdiaren atarian, Nafarroan kutsatu kopuruak goia jo duela azpimarratzen du berriak. Kultura arloan, operaren lagunen Bilboko elkarteak denboraldiari eustea lortu duela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, Ipar Euskal Herriko 10 enpresatik 7 galera handiak izan dituztela jakinarazten du gaur egunkari honek. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia, Barbara Borraskak Nafarroa osoan arazoak eragin dituela da. Horretaz gain, Espainiako itzulia Nafarroara iritsi dela jakinarazten du, eta gobernuak ibilbidera ez joateko eskatu duela ere azaltzen du. Amaitzeko, Iruñeko udalak sexu jazarpenaren aurkako protokoloa eguneratu duela nabarmentzen du komunikabide honek. Goazen orain, Iruñako albisteak ikustera. Sarasate pasealekuak polotik polora erakusketa hartuko du azaroaren 10 bitarte.
Planetako azken paradisu naturaletan barnako bidaia da. Espainian lehen aldiz izanen dena ikusgai, Iruñeko Udalaren La Caixa Fundazioaren eta Nafarroako Kutxa Fundazioaren eskutik. Erakusketak bidaia harrigarri bat egitera gonbidatzen gaitu. Lurreko naturgune ikusgarrietan barna, horietako asko hot spot direlakoak. Hau da, biodibertsitate handikotzat aitortuak diren lurreko ekoeskualdeak. Giza jardueraren ondorioz arrisku larrian daudenak. Hala, arriskuan dauden naturguneak baloratu nahi dira, eta ekosistema naturalak eraldatzeak izaki bizidunengan dituen ondorioak agerian utzi. Polotik polora tamaina handiko 52 irudi zirraragarriren bitartez Artikotik Antartikoaraino doan bidaia bat da, lurreko bioma guztietan barrena. Erakusketan National Geographicen Artxibo Natura irudirik onenak ageri dira. Izen handiko 30 argazkilari biltzen ditu, eta haietako batzuek Wildlife Photographer of the Year eta WordPress Photo sariak jaso dituzte. Ekimen honekin, lurra babesteak duen garrantziaz eta planetako eremu paregabe hauetaz kontzientziatzea lortu nahi da. Munduaren edertasuna eta hauskortasuna erakusten duten irudien bidez. Gure bizimoduak eragiten duen espezien iraungipen tasa eta habitaten suntsipen altuaren inguruko hausnarketa bat da. Munduko landare espezien erdiak baino gehiago eta ugaztun, hegaztin, arrasti eta anfibioen eren bat baino gehiago, lurrazalaren 2,3an bizi dira, desagertzen ari diren habitatetan. Frogatzen ari da dibertsitate biologikoaren galera kezkagarria dela eta azkar areagotzen ari dela. Gainera, banakako ibilbideaz gain, erakusketa bisita komentatuen bidez ere ikus daiteke asteburuetan. Gaztelaniaz izanen dira urriaren 24 eta 31an 6etan eta azaroaren 1ean eta 8ean 12etan. Eta euskaraz izanen dira urriaren 25ean 12etan eta azaroaren 7ean 6etan. Ez da beharrezkoa aurrez izena ematea. Gainera, bisita gidatuak adostu daitezke ikasle taldeentzat eta bestelako kolektiboentzat, aurretiko hitzordua eskatuz telefonoz. Gainera, horretaz gain, gaur Nafarroako Parlamentuan egon gara, Esako urtegiari buruz eta azken boladako lurrikarei buruz galdezka. Egoera nahiko nahasia da, egia esan da. Aurreko astean, EAJ-PNV-ko diputateu baten galderei erantzunez, Teresa Rivera ministroak adierazi zuen gelditzear zeudela obrak guztiz bermatuta ez omen zegoelakoan segurtasuna. Eta orduan, bazirudien, edozein momentutan gelditu behar zituztela. Gero, txio baten bitartez esan zuen ez zela hala eta obrek aurrera jarraituko zutela, baina geldituko zutela betetzea martxan dagoen txosten batek hala eskatu ez gero. Gogoratu behar dugu txosten hori ingenieroen elkargoari enkargatu zitzaiola duela 2 urte gutxi gora bera, Nafarroako gobernuak hala bultzatuta. 2018an Nafarroako gobernuak bultzatu zuen hau eta nolabait derrigortu zuen Espainiako gobernua hau egiten. Egoera esaten dudan bezala nahasia eta hainbat buelta eman ondoren espero dezagun laizter konpontzea. Aipatutako txostena laizter argitaratuko da eta informazio garrantzitsua ekarriko digu. Argi dago hor dagoela fokoa, hor dago gakoa, ez? Inguruko biztanleen segurtasunean. Guk behintzat hor beti jarri dugu fokoa, hor beti jarri dugu arreta puntu nagusia eta horregatik, aipatu dudan bezala, 2018an azken txosten hau eskatu genuelako. Nafarroko gobernuak bere txostenak zituelako, Espainiako gobernuak eta Ebroko konfederazioak beste txosten batzuk zituelako, eta azkenean bat egiten ez zutelako, eta hori da gakoa, eta handik abiatu behar dugu. Segurtasunik gabe, ez dago etorkizunik, zonalderako. Eta handik aurrera, egoera oso korapilatxua da, kontuan hartu behar dugu hasierako aurrekontua laukostu dela, hainbat txosten egin direla tartean, bidean, eta, espero dezagunen aipatu dudan bezala, ingenieroen elkargoaren txosten honen bitartez, dauden zalantzak argitu alizatea behingoz, eta bertako biztanleak, patxadas eta lasaitasunez haien bizitzekin jarraitu alizateak.
Bueno, hau ziurtatzeko edo ukatzeko geologoak izan beharko genuke, eta ez gara, eta, bueno, haietaz fidatu behar dugu, ez? Nik behintzat entzun dudana eta irakurri dudana orain arte, ez doa hortik, ez? Geologo gehienek eta ikerketa gehienek ez dute, ez dute harremanik ikusten Lizoain ondoan egon diren lurrikara eta obra hauen artean. Hala esan zuen ministrak pasaden astean ere osoko bilkuran, Madrilen. Ez dakit ziurtatu daiteken ala ez, argi dago, zalantza izpi bat baldin badago, ziurtatu behar dela ez. Lotura dagoen ala ez, jakiteko, esan dudan bezala, txostenak egin behar dira, eta azkenengo galderari erantzunez ez, nondik jo behar dugun, zer egin behar den, gure ustez fokoa jarri behar da sostengarritasunean. Egiten dugunean edozein makro inbertsio, edozein makro proiektu, edozein proiektu, baina are gehiago handia den enean, sostengarritasunean jarri behar da arreta. Sostengarritasun soziala, bertako jendeak aurrera jarraitu ahal izateko bere bizimoduekin, sostengarritasun inguru giroari dagokionez, ere bai, noski, funtsezkoa da. Sostengarritasuna ikuspuntu ekonomiko eta presupuestario batetik, eta hau, proiektu honetan, ez dakit ze punturaino betetzen ari den, ez? Ez bataz bestea, ez azkena ere. Hortik abiatuta, aurrera egin daiteke, ala ez, proiektu batekin. Baina aurretik hau begiratuta, iruditzen zaigu ez duela zentzurik, ez? Edozein proiektu abiatzeak. Atzo bertan, Nafarroako gobernuko presidenteak, Maria Txibitek, iragarri zituen neurri sorta batzuk, pandemiaren zabalera geldiarazteko, ez? Gainera, gaur bertan badirudi berriro nahiko oso datu txarrak edukiko ditugula. Pandemia ezin kontrolatu dabiltza instituzio ezberdinak eta iruditzen zaigu atzo iragarritako neurriak beharrezkoak zirela. Zalantzak egonen dira eta iritzi ezberdinak egonen dira. Ea urrutegi joaten diren, ea motz gelditu diren, ea berandu edo goizegi etortzen diren. Iruditzen zaigu zerbait sakona egin behar zela, garai honetan, oso egoera larrian gaudelako, onartu behar da, ezin dugu disimulo zibili, eta iruditzen zaigu bide honean dijoatzela neurri hauek. Guretzat garrantzitsuena hasteko bada propagazioa gelditzea, horretarako ez ditut neurriak banan deskribatuko edo laburtuko, baina dirudi aisialdi espazioetan egiten ari dela transmisioa gaur egun, eta horregatik bai espazio publiko, bai pribatuetan transmisio hori eteten saiatzen da, neurri hauen bitartez. Gero funtsezkoa iruditzen zaigu, osasun egoera konpontzeaz gain, beste deribada batzuk kontuan hartzea, noski ekonomiarena, noski enpleguarena, horretarako neurri sorta batzuk ere iragarri dira, diru laguntzak iragarri dira, ostalaritzarako adibidez 10 milioi euroko diru laguntzak, baina baita beste sektore batzuk ere jaso beharko lituzkete, hor dago komertzioa, hor dago kulturre mundua, eta bar. Eta gero ere kontuan hartu behar dugu, eta atzoko neurriek kontenplatzen dute hau, jendartearen osasun ez bakarrik fisikoa nolabait, osasun mentala, osasun emozionala. Eta horregatik, bakarrik bizi diren pertsonak bizitatu ahal izango dira, zaintzeko, eta iruditzen zaigu behintzat alde horretatik martxoan, apirilean iragarri zirena, baina humanoagoak direla orain martxan jarri direnak. Horregatik, guztion konpromisoa behar dugu, betez, neurriak betez, eta espero dezagun, bi astetan iragarri den bezala, datuek hobera egiten duten, eta poliki-poliki aurreko egoerara itzul gaitezen, baina beti ere arauak fundamentuz ezarriz gobernuek, eta behar den bezala betez herritarren aldetik. Guk uste dugu Euskal Herria Bildun agerikoa dela nola kasu honetan lehenesten ari den
eraikuntza egiten ari diren enpresen helburuak eta nahiak benetan gizartean oinarritutako, gizarteen beharrean oinarritutako hausnarketa batetan. Ez zuzen ere agerikoa da beste alternatiba batzuk aukeran daudela urtegia handitzearen kontra, agerikoa da baita ere nola alternatiba horiek merkeagoak diren eta suposatzen duen inguru giroaren aldetik eta tamendu logikoago bat eta zoritzarrez ikusten dugu nola berriz ere lehenesten ari diren interes ekonomikoak, enpresa handien interes ekonomikoak gizartearen segurtasuna eta beharrak baino. Guk uste dugu, azkenean ziurtasunak zalantza pila dauzkala, lehenik eta behin ministrak irudikatu duen jarreragatik. Hau da, egun berean esan du ez zuela pausu bat egingo eta obrak eten egingo zirela ziurtasun osoa behar diren txostenak egin arte, eta gero goizorretan bertan, txio baten bitartez, adirazi ez direla obra geldituko hortaz, normala da, ziurtasunaren aldetik, sortzen aldiren zalantza guztiak. Batez ere, baita ere jakinda, nola orain mai gainean dauden hainbat txosten egoten aldiren enpresa konstruktorearen nola baiteko lotura zuzenetan, horregatik guztiarengatik uste dugu ziurtasuna lehen etxi behar dela, eta ikusi dugu baita ere nola hainbat jakintza duten hainbat jendek zalantzan jarri duten, benetan ziurtasunaren parametro guztiak betetzen dituen obra horrek, eta normala denez, hor alboan dauden herrietan kezkatu bat daude, eta guk uste duguna da, ziurtasun osoa bermatu arte ezin dela inungo obrarik martxan jarri edo jarraitu. Horregatik hori da guk kezkatzen duguna, eta da obrari eten egitea. Nik uste dut oso zaila dela esatea, normala dela Nafarroan bizi ditugu lurrikaren afera, zuzen ere, badaudelako zalantzak eta susmoak urtegiak eragiten dituen lurrikara hauek. Eta normala denez lurrikara hauen ondorioa izaten alda eragin zuzena izatea baita ere presan eta hortaz zigurtasunean. Horregatik guztiengatik gauzak aztertuak egon arte. Benetan zigurtasuna bermatua egon arte. Benetan obraren etekin sozialak eta etekin ingurugiroaren inguruko etekinak bermatuak egon arte. Ekonomikoki baita ere aztertua egon arte, guk uste dugu ezin direla horrelako obrak aurrera eraman eta gero eta adibide eta gauza gehiago ikusten ditugu nun eskatu behar dugun obrekin amaitzea eta ez ematea inungo pausorik ziurtasuna bermatua egon arte. Ikusi dugu nola Nafarroko gobernuak hartu dituen erabaki batzuk gogorrak izango direnak, gizartearen askatasunerako, baita ere ostalaritzarako zuzenean, COVID-ai aurre egiteko. Agerikoa da, orain arte hartutako neurriek behar bezalako emaitzik ematen ari ez zirela. Eta horregaitik, aztertu behar dugu, benetan, eraginkorrak izango diren neurri haue guztiak. Orain guz, ez dugu lortu Nafarroko gobernuak eta talde parlamentarioen artean gune bat sortzea, nun informazioa partekatuko genuken eta proposamenak egingo genituen. Hau da, guk daukaguna Euskal Herria Bildu Nafarroan da, gobernuak publikoki esaten duena, eta hortaz, guk oraindik badaukagu zalantzak eta uste dugu areagotu beharko lideratekela testak, baita ere rastreadore delakoen kopurua igo beharko litzatekela eta egokitu realitate, udal realitate bakoitzare, baita ere komunikazio kanpaina bat, ezinbestekoa dela iruditzen dugu, uste dugu, eta baita ere nola ez, osasun publikoaren indartzea ezinbestekoa da. Guk ez galdetzen dugu, baita ere benetan Nafarroko gobernuak eta instituzio publikoak kontrolpean eta kontrolatzen dituzten dauzkagun bitarteko publiko eta pribatu guztiak, hain zuzen ere herritarron osasunera bideratzeko, eta ikusten dugu neurri hauek bete behar direla, baina beti ere
guk oposizioan gauden heinean gobernuari eraginkortasuna bilduko duen eta lortuko duen neurriak eta zalantzak mahai gaineratzen dizkiogu baita ere. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodua nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzeslea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zein proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenekin. Gaur goizean giro eguzkitsua izango dugu eta arratsaldean hodeiak ugarituko dira. Goizeko lehen orduetan oraindik ere hegoaldeko haizea bizi nabarituko dugu eta han-hemenka tantaren bat bota dezake. Goizak aurrera egin ahala ordea ostarte zabalak irekiko dira. Temperatura epela izango dugu eta hego-haizea ahultzen joango da. Arratsaldean hodeiak iritsiko dira eta ez da zaparrada bakanen bat baztertzen, batez ere barnealdean. Bihar, ostegun goizean, ostarteak agertuko dira, baina arratsaldean giroak kaskartzera egingo du. Hego-haizearekin jarraituko dugu eta temperaturan ez da aldaketa handirik nabarituko. Goizean, ostarte politak zabalduko dira, baina orduek aurrera egin ahala, hodeiak ugarituz joango dira eta euria egin dezake, probabilitate handiagoarekin barnealdean eta ekialdean. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Goazen orain gaurko efemeridekin. 1833ko urriaren 21ean Alfred Nobel jaio zen Estokolmon. Gainera, 1908an Jorge Oteiza artista oriotarra jaio zen. Beranduago, 1924ko urriaren 21ean Celia Cruz abeslari kubatarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez baina 1953an Jose Ignacio Ansorena, txistulari eta pailazo donostiarra jaio zen. Kaixo, Loli, zer moduz? Kaixo, egunon, maite ongi. Zu Irunberriko Euskal Herria Bilduko zinegotzia zara, eta duela gutxi komunikatu bat, atera zenuten pixkat, kejatzen, herrian gertatzen ari zenaz, eta zein da egoera? Bai, gu oposizioan gauden taldea gara, eta aurten alkatetza duen taldeak, Agrupación Independiente del Unbierdu izena, inmatrikulatutako ondasun batean inbertsio importante batzuk gauzatu ditu, eta horren arira guk salaketa publiko hau egin dugu. Ez zaudete ados, inmatrikulatutako, kasu honetan Eliza, Eliza bat da, horretan inbertsio bat egitea. Bai, eta gainera izan dira 56.000 euro inbertitu direnak, eta hori Irunberri bezalako herri batentzako kasi urteko inbertsio nagusia. Orduan, gu hau aurrekontuak onartzerakoan salatu genuen, gure kontrako jarrera momentu horretan azaldu genuen, esanez, inmatrikulatutako ondasun batean eta Irunberriko biztanleena eta herriarena ez den ondasun batean, udalak ezin duelako diru publikoa gastatu. Eta orduan hori 2020ko urtarrilean hasi ginen salaketa honekin, gero koronavirusa etorri zen eta hor ere adierazi genuen, aurten beha sozialak segurua areagotuko zirela, arazo ekonomikoak izango zirela, eta orduan, inoiz ez dela momentua ez, baina aurten are gutxiago. Alkatetzan dagoen taldea gehiengo osoa dauka, eta momentu horretan ere ez zigun kasurik egin, eta horrela ailegatu gara ona, eta orain inbertsioa egina dago, Lizan egindako erreformagia bukatuta daude, eta atera nahi izan dugu kalera, eta salaketa publiko hau egin, 2000 garren urtean egindako inmatrikulazio hauek,
atzera bueltatzeko eta ondasun hori herrira bueltatzeko momentua dela ulertzen dugulako. Eta ondasun hauek herrira itzultzeko zer egin beharko litzateke edo, nola egin daiteke hori? Egin beharko zen demanda baten bitartez epaitegietan. Eta orduan guk egin duguna orain, eskatuta obra hori ez gauzatu eta gero, eta egin dela ikusita, egin duguna da mozio bat prestatu, eta mozio horretan eskatzen genuen ondasun horiek udaleko ondasun izatera bueltatzeko tramitei hasiera ematea. Eta ondasun hauetan egiten ziren inbertsio guztiak baldintzatzea herrira bueltatze horri. Orduan, eskatzen genuena zen, tramite horiei hasiera eman, udalaren artxiboetan bilatu, hori frogatzen duen eta eliza eta baseliza horiek Irunberriko udalarenak izan direla frogatzen duten dokumentuak bilatu, eta horiek aztertu eta ikusi aber ze aukera dauden. Bidea ez da erresa, Nafarroako herri askok horrelako lanketak egin dituzte eta egia da epaitegietan ere zaila izaten ari dela, baina hala ere uste dugu behintzat tramite hori hasiera eman beharko geniela. Eta zein beste herri ari zarete nolabait eredu bezala hartzen, zein beste tokitan gertatu da hau? Ni badakit Altsasun egin dela, Otsagin ere bai, badakit Nafarroako parlamentuak ere mozio edo adierazpen bat egin zuela termino hauetan, eta badira herri gehiago eta kontzeju gehiago Nafarroan bai. Orduan pixkat eredu bezala hartitzazkezue, haiek egin dituzten pausuak. Bai. Eta gero Nafarroa mailan badago Nafarroaren ondasunaren aldeko plataforma bat, lanketa guztiago egiten duela eta guri ere mozioa idazterakoan lagundu gintuena. Eta hor daude adituak, historialariak, abokatuak eta jende asko gai honetan aditua dena, bai. Zerain, inmatrikulazio hauek 2000 eta 2003 urtean egin ziren, ez? Duela, pasa dira 20 urte, eta orain arte ez da ezer egin. Lehenengo urtetan, ikustut 2003 garren urte horretan, oposizioak, udaletxean momentu horretan zegoen oposizioan bi talde zeuden eta alkatetzan orain dagoen talde berdina. Eta oposizioko bi talde horiek momentu horretan mozio bat aurkeztu zuten ere inmatrikulazio hori indargabetzeko eskaerarekin. Baina baztertu egin zen momentu horretan ere eta gero gelditu da bai. Orduan hau da, agian egin den lehenengo inbertsioa, ez? Orain arte ezen suertatu alako egoerarik. Ez. Lehenengo aldia da. Herritarrek orokorrean zer pentsatzen dute, edo zer diote honen inguruan? Orokorrean herrian ikusi da, nahiko fuertea izan da. Ze hori, eskeda inbertsio nagusia urtengoa, eta gainera hori urte honetan, beste behar sozial asko gauzatu direnak. Orduan, orokorrean jendea nahiko haserre dago. Baina, gehiengoak duen taldeak onartutako inbertsio bat da. Orduan, suposatzen dut ala ere, haien bozka ematen dioten pertsonen artean ere egongo dela ulertzen ez duenik, ez? Irunberriko herriarena ez den ondasun bat da, eta klaro, horren besteko diru bat inbertitzea bertan, guztiona dena, ez? Suposatzen dut ulertuko ez duen jendea dagoela. Orduan, gu orain egin nahi genuena da, ze, mozioa ja bozkatu da eta baztertu egin da, egin nahi genuena zen herri mailan batzar orokor bat egin eta Irunberriko herritar guztiei deitu batzar horretara eta hurrengo pausuak aztertu herritarrekin. Baina egoera honetan badakizu ezin dira 6 pertsona baino gehiago elkartu eta orduan gaude pixka bat stand-by. Baina, egoera normaltzen denean orduan egingo duzue eta jarraituko duzue horrekin. Bai, gure ideia da, hau horrela ez gelditzea eta uste dugu, jendea animatuko dela honen alde lan egitera, bai. Eta somatu duzue agian gabeziaren bat, beste ez aipatu duzu gastu soziala murriztu behar izan dela inbertsio hau egiteko eta gero hori somatu duzue ere herrian.
Ez gastu soziala murriztu behar dela, ez, esan nahi nuena zen aurten justo, beste behar batzuk egon direla, ez, koronavirusari lotuta, eta udalaren gastuak ere handitu direla. Eta orduan, aurten ez dela, inoiz ez dela, ez, baina aurten are horrelako inbertsio bat egiteko. Eta herrian beste 1000 behar daudela, hau baino lehen. Baina eta guztiz ere, guk mozioan esaten genuena, zen, elizan egin behar direla konponketa batzuk edo inbertsio batzuk, aztertuko dugu, baina baldintzatu daitezela hori, bai matrikulazio hori atzera bueltatzeari. Orduan orain horrez, jarraituko duzue, pendiente ea zer gertatzen den. Bai. Eta inbertsioa egina dagoenez, eta lanak ere bukatuta, baina bueno. Bai, saiatuko gara hori, naiz eta udalaren gehiengoaren babesa ez izan, kaletik eta herritarrekin lanketa hau aurrera eramaten. Eta Nafarroako ondarearen aldeko plataformaren babesarekin. Ezakit, ja bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun, aipatu gabe, ala nik uste dut ez, nahiko argi gelditu dela zein den zuen helburua eta asmoa eta zer den gertatzen. Zer gertatu den, Irunberrin? Bai, hori da, komentatu duguna orain, bai. Mila esker orduan, Loli gurekin hitz egiteagatik. Eskerrik asko zuei hitza emateagatik. Aurrengora arte. Agur, bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon, zer moduz? Egunon. Zer moduz zabiltzate? Ongi, bai, lehengo astean hasi ginen ja klimakintzarako lehenengo saioarekin eta pozik bai. Eta zer moduz? Ongi joan saioa? Taldea bete egin zaigu, 20 persona elkartu ginen eta oso pozik, zenekien ere zenolako erantzuna jasoko genuen eta are gutxiago egoera honetan, baina ikusten da jendea gogotsu dagoela. Eta elkartzen zarete hilabetean behin, ez? Elkartuko zarete? Eta zer joango zarete egiten? Zein da pixka bat honen helburua eta... Hori da, asmoa da hilabetean behin elkartzea, urritik hasita maiatza bitarte, eta hilabetero nolabait ere klima aldaketarekin zerikusia duten gaien inguruak lantzea, eta bakoitzak konpromezuak edo erronkak planteatzea, hilabete batean zehar lantzeko eta nolabait bere bizitzan txertatzeko, denbora izan ditzaten. Bai, hilabetero gai desberdin bati helduko diogu, pasaren astean sarrera izan genuen eta hemendikan aurrera klima aldaketarekin zerikusi edo erlazio zuzena duten arloak landuko ditugu. Orduan adibidez azaroan energia landuko dugu, beste hilabetetan elikadurari helduko diogu, mugikortasuna, aisialdia, bidaiak, eta hola, bizitzaren esparru desberdinak ikusten jango gara eta ikusi ere bakoitzean zer egin dezakegu klima aldaketari aurre egiteko. Orduan helburua zein izango litzateke maiatzerako zer da lortu nahi dena? Hola nahi badugu datu zehatzetan neurtu, bakoitzaren karbono aztarna murriztea. Eta horretarako aurreko astean izandako lehenengo saio horretan, eman genien baliabideak bakoitzak hilabete honetan zehar bere karbono aztarna neurtzeko. Azkeneko saioan maiatzean berriz ere neurtuko dugu eta espero dugu jaitsi izatea. Orduan nolabait helburua da ikasturte osoan zehar bakoitzak bere bizitzan txertatzea beste ohitura batzuk horri aurre egiteko edo pixka bat klima aldaketa ez sustatzeko.
Eta gero beste alde batetik, garrantzi handia eman nahi dioguna ari da nolako izango den prozesua, ez? Nolakoa den bakoitzak modu individualean proposatzen dituen erronkak, nola bizi dituen, baina ere saio honetan konpartitu nahi duguna da nolako izaten ari den prozesu hori, zeintzuk diren frustrazioak, zailtasunak, erreztasunak, eta zentzu horretan ere, ez bakarrik individualki, baizik eta kolektibo mailan ere, ikusi nola handitu dezakegun gure guk hartutako erabakiak, ez? Eta individualetik pixka bat kolektibora pasatzen finean ere, batez ere gai honetan klima aldaketaren arloan oso garrantzitsua da individualean egiten duguna, baina baita kolektiboan ere bai. Eta berez, hilabetean behin egiten dituzuen saio hauetan, zer ematen dituzu agian pixka bat, ez dakit, tresnak ala baliabide teorikoak eta gero hilabete osoan zehar praktikan jarri behar dute, ala nola da pixkat funtzionamendua? Beno, saioetan uztartu nahi dugu pixka bat teoria eta praktika. Ez dira, lehenengo egunean esan genuen, hauek ez dira klaseak izango, ez dira hitzaldiak izango. Zertzelada batzuk bai gai inguruaren aurkezpen gisa egingo ditugula, kasu batzuetan izan daitezkeela talde dinamikak, beste batzuetan izan daitezke bideo batzuk edo bestelako baliabideak, eta hortik abiatuta gero talde lanean sustatuko duguna da proposamenak egitea, eta talde lanean egindako proposamen horietatik bakoitzak hartuko ditu, berarentzat egokienak iruditzen zaizkion horiek. Aipatu duzu ez, bete dela, kopuru mugatua ez zenuten, egoera dela eta bete egin dela, eta badago horrela perfil konkreturen bat ezakitagian adintarte batean gehiago daude interesatuak gai honekin eta implikatuago? Egia da nahiko taldean hitza dugula, bai badago 20-25 inguruko neska gazteetatik, 60-70 urte inguruko gizonetara, orduan bai profil desberdinak, eta nik uste horrek emango diola beraztasuna, ez? Bakoitza bere bizi esparrutik nola bizi duen, eta zentzu horretan, ikustea zenolako eragina dagoen bat eta bestearen artean, orduan zentzu horretan oso pozik gaude. Bai, egia esan oso talde anitza da, pozgarria da guretzat, anitza da genero aldetik, anitza da adin aldetik, eta baita ere perfil aldetik edo batzuk harreman estua izan dute edo badute helburumenarekin, bai beraien lanagatik, edo bai kolektiboren batetan aritzen direlako, olakoak badira, baina bestelako perfilak ere baditu. Orduan oso anitza da eta uste dugu oso aberasgarria izan daitekeela. Eta aipatu dugun beste zerbait da, hilabete horretan zehar, beraien lana barneratu bitartean, taldeari eskiniko diegula nolabaiteko informazio baliabideak, gehiago sakondu nahi duenarentzat, zalantza dituenarentzat, eta barrez, nolabait hilabete horretan ez da gure arteko komunikazioa etengo, baizik eta mantenduko dugu. Orduan, iruditzen zaizue, herritarrak kontzientziatuta daudela gai honekin, aldaketa klimatikoarekin? Bueno, ez dakit modu orokorrean, nik uste informazioa bai kalean dagoela eta jendeak eskura duela, bai telebistan, irratian, egunkarian, baina pentsatzen dugu datu horiek ez direla nahikoak aldaketa bat bultzatzeko. Hori izan da talde hau sortzeko arrazoietariko bat, ez? Ze batzuetan informazio hori dugu, baina badago zerbaitek oztopo egiten digula eta ez digula uzten pauso bat gehiago ematea, eta guk hori nabaritu dugu, ez? Behar dugula hor aldaketarako grina edo pausotxo hori ematea. Orduan, bueno, pausoz pauso, eta nik uste hau dela indezakegun aldaketa txikitxo bat, eta ikusiko dugu nola joan. Orduan, gero helburua da, ez, pauso gehiago ematen jarraitzea? Bai, hau hasiera pauso bada, nolabait ere gure helburua da informaziotik akziora pasatzea, 20 pertsonekin arituko gara lanean, baina jakin badakigu ere horietako bakoitza bere inguruan zabaldu dezakela bere sentsibilizazioa eta 20 horietatik pixka bat gehiago zabaltzea. Egia esan hau antolatzen dugun lehenengo ikasturtea da, ikusiko dugu zenolako emaitzak edo fruituak ematen dituen, eta egin ikasturterako pentsatuko dugu. Denaden bizi dugun egoera honekin ere agian jendearentzat ohiturak aldatzea, ez, justu momentu honetan zailagoa izan daiteke?
Nik uste justu izan dela kontrakoa. Badago hor, konfinamenduan zerbait piztu zaigu eta aurrekoan ere taldekide batzuk esaten zuten, ez? Adibidez, konfinamendua izan da aukera bat, igual naturan gehiago fijatzeko, edo ez dakit izan da hausnarketa momentu bat. Zentzu horretan nik uste kontrakoa izan dela, bultzada bat sortzen aldela. Bai, klima aldaketarekin zerikusia handia dauka, tokikoak, gauza txikiak, mantxoi batearena, eta pandemia horretarako aukera da. Ez du esan nahi, denek baliatu dutenik edo dugunik, baina aukera egon badagola. Eta bestetik ere, bizitzan edozein arloa aldaketak egiteko momentu ona izaten da, bizitzarako beste aldaketa batzuekin batera egitea, ez? Demagun horrek jubilatzen dela, norbait aitatasuna edo amatasuna dela, edo lan bat hasten zarela, edo gurasoen etxea utzi eta bakarrik bizitzera zoala zela, momentu horiek erabakikorrak izaten dira aldaketetarako. Eta pandemia nolabait ere olako momentu bat da, gure beste ohitura batzukin aldatu behar ditugu. Orduan alde horretatik aproposa izan daiteke. Eta bestetik ere, jendeago gotxu dago momentu hauetan, talde lana edo kolektiboan aritzeko sumatzen da gizarteratzeko falta hori edo ezintasun edo oztopo horiek. Eta hilabetean behin egiten dituzuen saio hauek garrantzitsua da presentzialki egitea, ala ere prest zaudete egoera okertuko balit online ala beste modu batez egiteko? Bai, noski, gure autua beti da alden heinean modu presentzialean egitea, azkenean taldea elkar ezagutzen nahi bat dugu eta iritziak elkar banatu, pentsatzen dugu presentziala egitea asko beki dela, orokorrean gauza guztietarako pasaren asteko saioa presentziala egin genuen, datorren hilabetean dakigu, denak ezjakintasun batean mugitzen ari gara, baina alternatiba online egiteko alternatiba beti izanen dugu. Orduan, modu batean edo bestean, baldin eta egoerak uzten gaituen, egin dugu, bai. Guretzat oso garrantzitsua zen aurreko saioa, lehenengo saioa presentziala izatea, hori ordezkazina delako, bestetik ere parte hartzaileekin ikusteko arrakala digitalik egon ote zitekeen aurrerantzean saioren bat online egin beharko bagenu, ikusi genuen ezetz, baina hala ere lehen etxeko dugu hori presentziala egitea, ez? Nahiago dugu nolabait ere kasuren batean aste bete edo bi astez atzeratzea, posible bada hola presentziala egitea. Eta, taldea osatzearena pixkat ere dago Iruña Go Green udalak duen programaren barne, edo iniziatiba honen barne, eta honekin ere ze beste ekintza egingo dira? Honekin lotuta. Go Green transizio energetikoaren estrategia berez urtarrilean aurkeztuko da, eta zentzu horretan Iruñako udalak edo gure kasuan gure zerbitzutik, ingurumen hezkuntzatik, klima aldaketaren inguruan egiten ditugun ekintzak estrategia hori gehitzen diote, ez? Orduan alde batetik hau dugu, bestetik ere indargo publikoarekin jasangarritasunaren eskola programazioa dugu, eta hor badakizue hitzaldien bitartez, baita hilaren bitartez, goaz poliki-paliki klima aldaketaren arlo desberdinak hor bitarrei eskaintzen, bai. Eta, gero bestetik gure zerbitzuan ere bai, guretzeko eskoleekin. Bai, gure nolabait izango da ingurumen zerbitzuetan egiten diren jarduera edo programa guztien aterkia bezala, eta ingurumen hezkuntzako zerbitzu bezala hiritargo ari zuzenduta badugu Mariak aipatutako jasangarritasunaren eskola, eta orain hau, baina gero Iruñeko ikastetxeei begira ditugu beste hainbat programa, beste eskola baratzen programa, edo hemen eskaintzen diren bisitak eta jarduerak, badaukagu beste bat bigarren hezkuntzari zuzenduta aurreko bi ikasturtetan ikasnamiak izan den, aurten aldaketa bat egonen da, eta beste bat izanen da, eta guzti hori nolabait aterki horren azpian geratuko da orain ere. Orduan, garaiz gaude nolabait aldaketa klimatikoa gelditzeko eta trantsizio ekologiko hau benetan burutzeko? Garaiz edo ez, gure ardura da orduan momentuan, ez dakit berandu edo
gabiltzan, baina ez dugu beste aukerarik. Orduan, ahalik eta garaitzen hasi, ahalik eta horren. Orduan, zentzu horretan, ezin dugu pentsatu berandu denik, baizik eta guztion ardura dela, eta bakoitzak alduen moduan aurrera egin behar dugula, ze klima aldaketa hemen dugu, eta alde batetik bai gure inguruan ditugun aldaketei egokitu behar dugu, eta bestetik ere alde mainean klima aldaketari aurre egin behar diogu, gure isurketak murriztuz eta gure bizi aldaketak eraman. Orduan ikusi beharko dugu pixka bat nola funtzionatzen duen talde honek, eta agian gero aurrera jarraituko duzu talde gehiago osatzen. Ikusiko dugu, bai, aurten, ikasturte bukaeran baloratuko dugu, guk, taldeak, zer modu zatera den, eta horren arabera, helduren ikasturterako, olako talde gehiago, edo beste zerbait ez berdina, ikusiko dugu momentuz ez gaude hori baloratzeko egoeran. Pauso, bai. Baina, printzipio sentsazio honekin, ez? Gelditu zineten lehenengo saioa eta gero. Egia esan, sentsazio honekin batetik hori, ez? Taldearen ezaugarri dagokionez, oso anitza dela, oso parte hartzailea, jendea ere pozik geratu zen lehenengo saioarekin, pozik ere jendeak izena eman duelako, ez honekien ere ze erantzun jasoko genuen, orduan egia esan oso pozik eta ilusionatu. Nabari dugu ez bakarrik ekintzenetan, baizik eta antolatzen ari ditugun beste jardueretan, publikoaren erantzuna, ez? Dirudi gogotsu dagoela gauzak egitearekin, eta zentzu horretan asko eskertzen dugu. Ez dakit bukatzeko zerbait gelditu izan zaigun aipatu gabe eta gehitzea gustatuko litzaizuekeen, ala ze mezu bidaliko zenieten herritarrei orokorrean? Nik uste pasa behar dugula informaziotik akziora eta benetan denok zerbait egin dezakegula. Ezin garela geratu ere pentsatuz niri bakarrik ezin dudala ezer egin, baizik eta denon ekintzak benetan aldaketarako tresna direla. Eta igual ere nabarmentzearren, pentsatzen duguna, baina botere handia dugula, ez? Bai persona bezala, konsumitzaile bezala, egunero milaka erabaki hartzen ditugula, eta hortan indar handia dugula. Orduan, hainbatean lehenengo pausua da, benetan hortan sinistea, eta hortikan aurrera gurutzek dionak. Informaziotik akziora pasatzea, eta oso garrantzitsua ere elkarbanatzea, ez? Bakoitzaren bizipenak, besteetatik ikasi eta konpartitu ditugun esperientzia positiboa. Ikasketa prozesu polita da eta ez dugu galduko dena, baizik eta gauza asko ere irabaziko ditugu. Beraz, animatzen dugu jendea buelta bat ematera, akziora pasatzea eta hobeki bizitzera azken finean. Honek ez du izan behar sakrifizio bat, eta horretaz hori eginez gozatu behar dugu eta gutxiagorekin hobeki bizitzen ikasi. Mila esker, bikote gurekin hitz egiteagatik, honen inguruan. Eskerrik asko. Agur, bai. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz!
Arratsaldeon, Itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako Antzerki Eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Gaurkoz hau izan da guztia. Orain, bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mi esker oregoteagatik eta bihar arte. Ongietorri, musika on saiora. Gaurkoan, Barrakuda lokalera etorri gara bertan entsaiatzen duten gazteekin topatzera. 3 urte daramatzate musika sortzen eta ikustezagun ze kontatzen diguten. Zuekin, sustrai berriak. Haupa, ni Gaizka naiz, 21 urte ditut, Mendiorrikoa naiz eta Sustrai Berriak taldearen ahotsa naiz. Haupa, ni Oier naiz, Mendiorrikoa naiz, 21 urte ditut eta gitarra jola naiz. Kaixo Gurki naiz, 18 urte ditut, Mendiorrikoa naiz eta Sustrai Berriaken bateria jotzen dut. Konta iguzue pixkatxo bat, nola hasi zineten taldearekin, zein momentutan sortu zenuten eta zeintzuk osatzen duzuen gaur egun? Sustrai Berriak taldea 2016 urtean jaio zen. Orain, gauza desberdinengatik, orain 5 gaude taldean, eta baino lehen beste pertsona batzuk pasa ziren taldetik. Eta orain, hori esan dudan bezala, bi osatzen dugu taldea. Oier gitarra da, ni ahotsa, Urki bateria eta gero Jon Etxe da beste gitarra eta Julen Bera da basu jolea. Eta hori, 2016 urtean hori sortu zen taldea. Hasiera batean ez genuen proiektu finko bat non diskak atera behar genuen ez da ezer, ongi pasatzeko asmoa geneukan eta hasi ginen pizkatzen saiatzen.
Eta ja, 2017 urtean, gure lehenengo kontzertua jotzen hasi ginen, eta, pixkat hori, Jon etxe taldean sartu zenean, lehenengo kontzertuak egiten hasi ginen, eta hori, hasi ginen pixkat gure abestiak egiten, eta hori, kalera atera genuen gure lehenengo diska. Hori igual, resumitzearren, hasieran hasi zen kuadriako proiektu bat bezala, eta gero Jon Etxendia sartu zenean, orain den gitarra sartu zenean, hasi ginen gure abestiak konposatzen. Eta hasierako kontzertu horiek nola gogoratzen dituzue? Nahiko desastre. Nahiko desastre, baina ongi pasatzen ginen. Baina nahiko desastre, ez genekien musikazia ezer, eta hori, joaten ginen ongi pasatzera. Hasieran ziren etxeko pun batzuk, zure herrian izan zen gure lehenengo kontzertua. Zein da zure herria? Uztarroze, Sabandoan. Eta hori lehenengo kontzertu izan zen, desastre hutsa. Baina, ni horren mironak dauzkat. Genituen uda horretan 4 edo 5 kontzertu ez, eta nahiko ongi ez, ni uste. Eta, desastre horren barruan. Eta alde handia somatzen duzue egungo zuen taldea den egoerarekin edo? Bastante. Hasieran ez genekien ia jotzen instrumentuak, nahiko kaskari biltzen ginen, eta orain, abesti onak egiten ditugu gure ikuspuntutik. Eta hori, azken finean gu ez gara kontserbatorioko musikariak, kalean ikasi dugu, entzaiatzen ikasi dugu, esperientzia hartzen, eta hori da jotzen duguna orain. Eta nolatan aukeratu zenuten izen hori, sustrai berriak? Izan genuen debate bat, dela Ni sartu nintzenean, bakoitza esaten genuen izen bat, eta baino ez genekien azkenean, eta ez dakit, oier esan zuen. Ni horretzen naiz, nengoela Zizurretik voltatzen autobusean, ez dakit zer egiten ari nintzen Zizuzen, baina, Eta WhatsAppean, taldeko WhatsAppean ari ginen izenaren inguruan hitz egiten. Eta ni pentsatzen, sustrai, gustatzen zaite, horrekin zerbait, azken sustraiak ezin zen, zegoen talde bat. Momentu horretan ez nekien talde hori existitzen zenik, baina bat zegoen bat zela saskarrak, orduan, sustraiak ez, porque sonaba mucho. Eta orduan jarri genion zuze berriak azkenean, sin más. Eta gustatu zitzaigun izena eta horrekin aurrera. Eta ze musika estilo duzuela esango zenukete? Inoiz ez dugu pentsatu, ez dugu jartzen inoiz en plan street punk edo punkoi, ez dugu inoiz jartzen. Azten gara bestiak egiten eta konposatzen eta ateratzen dena. Ez dakit, adibidez lehenengo diskan badaukagu funk estilo bat, non hori flako funky abesten du, eta hori ateratzen dena azkenean. Ez daukagu estilo finkorik. Pizka igual... Igual da bigarren diska, igual da... Punk rocka, makarreoa, tema politikoa jorratzen ditugu, eta igual Euskal Herriko eszena musikalean gehien entzuten den musika egiten dugu. Eta lehen hasi zarete apurtxo bat zuen ibilbidea kontatzen, orduan zenbat diskatera dituzue edo egin dezakezu pizkatxo bat horren laburpena edo? 2018an uste dut, atera genuen lehendabiziko diska izan zena, eta orain aste honetan atera dugu bigarren diskako lehen abestia, eta hurrengo astean edo horrela salduko ditugu, eta hor gaude orain. Diska batekin, eta zer iruditzen zaion jendeari. Hori joango gara gutxinaka besteak igotzen YouTubeko kanalera, gero Spotifyen eskoragai izango ditugu, eta pentsatzen dugu hurrengo asterako edo hemendik 2 astetara jarriko ditugula salgai Euskal Herriko taberna batzuetan. Eta ze gustatzen zaizue transmititzea zuen musikaren bidez, zuen letretan zertaz aritzen zarete? Pixkat... Gure ikuspuntutik pixkat gazteriaren nora ezean. Adibidez, lehenengo diskan, lantzen ditugu gai batzuk, non ez daude oso finkatuak, bai aipatzen dugula gazte borroka, gerra, baino... Adibidez abesti horiek, baino ez dugu justu finkatzen ze esperatu nahi dugun. Eta diska honetan, bai espezifikoki,
lantzen dugu inmigranten gaia, drogen gaia, 78ko trantsizioaren gaia, eta orain finkatzen ari gara gehiago hainbat gaietan. Igual lehenengo diskarekin ez genuen heldutasun maila bat, non ez genekien zertaz idatzi orduan idazten genuena zen pixka popurri, adibidez, Gazte Borroka abestia. Berez da ideia oso global bat eta mila gauza ikutzen ditugu. Eta bigarren disko honetan aldagoak gara, zarragoak, eta gai espezifikoak hartu ditugu, inkisizioa, trantzizioa eta horiek jorratu ditugu. Eta sakonkiago endutzen dira. Bai. Eta konta eguzu pixkatxo bat nolakoak izaten diren zuen sorkuntza prozesu horiek edo letrak egiteari begira edo kantak sortzeari begira? Nire ikuspuntutik edo, lehendabizi egiten dute etxean, esaten dute ez, haiek egiten dute gitarrarekin zerbait edo basoarekin zerbait, eta normalean nire ustez letra gero etortzen dela abestia baino. Eta gero ensaiatzen dugunean denak elkarrekin aldatzen ditugu gauzak edo batzen ditugu, bateria sartu, eta Igual izaten gara bi gitarrak etxean gauzak pentsatzen dituguna, eta gero etxean abestiak printzipio batean izaten dira akustikoan, eta gero hemen bihurtzen ditugu gure estilo musikalera. Gitarra elektrikoekin, bateriarekin, eta batzuetan guztiz aldatzen dira abestiak. Eta beste asko galtzen dira bidetik baita ere. Astean zenbatetan edo entzaiatzen duzue lokal honetan, hemen gauden lokal honetan? Gure egora hoberenan igual 2 aldiz, astean. Baina orain COVID-arekin ez gara ari ezer esiatzen. Ez daukagu kontzerturik prestatzeko, diska atera behar dugu orain, orduan ez gaude lusarekin abesti berriak egiteko, eta orain gaude pixka bat ploz, baina bueno. Zer nolako inpaktua izan duzuengan COVID-aren egoerak? Sartu behar ginen diska grabatzera justu apirilean. Maiatza, apirilean. Eta kuarentena hasi zen martxoan, eta orduan atzeratu zen 2 hilabete edo 3, ez dakit zenbat atzeratu. Egia esan da, konfinamendua hasi zenean, bakarrik genuzkan 8 abesti edo 9 abesti diska grabatzeko. Eta konfinamenduan ez genukan ez ere egiteko etxean, orduan batez ere gitarrak hasi ziren pixkat jotzen, eta ateratuta gustatzen zaizu, gai. Eta hori, konfinamendua bukatzean hasi ginen entzaiatzen berriz, eta atera genituen beste 3 abesti. Orduan alde horretatik, ondo, bai. Osak, izan ditu ere bere alde honak. Bai, zebe gure printzipioz gu nahi genuena zen 10 abesti ateratzea, eta sartu behar ginen grabatzera, eta bakarrik genituen 8 edo 7. Igual 8 eta mediaz. Eta gauden pixka bat apuratuta, eta horren aldetik ondo etorri zaigu. Gainera bestianak egin ditugu konfinamenduan. Bai, hasi, puta. Baina alde txar asko baita ere, azkenan diska hori grabaketa prozesua, kopiak egitea, bideoklipak eta horrela ordaindu behar dira, eta kontzerturik izan ez dugunez eta izango ez dugunez momentuz diruagu jarri izan behar dugu, eta orain jendeak erosten duen diska eta berreskuratzen dugu zertxo bait. Zuen inguruko eta zuen kasuan ere musikariek zein baldintzatan lan egiten dutela uste duzue? Nola ikusten duzue egoera zentzu horretan orain are gehiago areagotu delarik? Orain egoera nahiko prekarioan uste dut. Bago pila talde, hainbat kontzertukin zehaztuta zituztela, udan eta hilabete hauetan, eta denak zapustak izan dira, orduan ez dute irurik beraien proiektua finantzatzeko, eta ez dakit, nahiko betz ikusten dut egoera. Adibidez, Erdoil taldeak grabatu zuen bere diska eta ezin izan da orkestu, eta gainera diskak estudia grabatzea nahiko garestia da, orduan kontzerturik gabe hori errekuperatzea oso zaila izango da. Hori pasatzen ari zaio talde asko, eta pena bada, baina eske egingo dizu orain. Zina zer egin. Bai.
gu badaukagu estilo bat, non egin dezakegu taberna batean kontzertu bat, non agertzen diren 20 pertsona eserita, baina eske gure estiloa adibidez ez dugu uste hori pertsonak eserita egotea, eske horretarako. Eta ez, soilik hori, orain kontzertuak izaten dira espazio handietan edo talde handientzat, eta azkenean talde txikiak gaude hasiko baztertuak hor, eta kontzerturik gabe, egia esan. Claro, egoera honetan talde txikiak are eta gehiago txikitu dira, zentzu Hori horretan. Eta zuk diozunagatik ulertzen dut azkenean zuek ere behar duzuela publikoaren erantzun hori zuek ere egin ahal izateko, ez? Eta publikoaren erantzun hori agian baldintza horietan ez da posible, ez? Hori. Zentzu horretan baduzue zuen inguruko taldeekin nolabaiteko sarea edo babesa ematen diozue batzuek besteei, baduzue harremana? Nik uste hori konfinamenduan ere nahiko handitu zela, ze azkenean Iruñerriko Nafarroako taldeak elkartu ginen egiteko proiektu txiki bat, zela bakoitza beste talde baten coverra edo egitea, bertsoa egitea, eta hortik ere nik ikusi dut pixka bat, nola, sare sozialetan eta horrela, bestiak igotzean edo zertxo bait egiten denean, beste taldeak bai konpartitzen dutela eta gure artean bai ikusten dela laguntzen garela edo zakit. Baina nik uste dut barrezkoa dugula zerbait egitea, talde guztiak Iruñerriko edo Euskarriko seria un poco komplikau. Eta hori juntatzea, hitz egitea gure goraren inguruan, eta festivalak edo ez dakiz zer, baina gauzak antolatzen hastea bestela pila talde joango dira pikutara, eta Euskarriko estena musikala ez du horrela egingo. Zentzu horretan badago talderen bat zuentzako bereziagoa dena, edo berarekin gustatuko litzaizuekela eszenatokia konpartitzea, edo amankomunean abestiren bat ateratzea, adibidez? Bera hona. Ez dakit. Azken finean, nik uste, Euskal taldekoak, nola esan, gustu oso altekoak ditugula guztiok, eta orain dauden taldeak, orain adibidez, niri gustatuko litzaidak adibidez Gotena Mailurekin abesti bat egitea, edo ez abesti bat, ez zeo zer egitea. Nik orain erreferenteak dauzkat, adibidez, disko bat atera dute eta hor goian daude. Adibidez, igual Iruñerria mailan niretzako erdel taldea izan dira beti erreferenteak. Bai, ze esan dut, erdoi? Bai. Eta hori haiekin jotzen dugunean beti oso gustora gaude, oso jatorrak dira, eta beti beraiekin jotzea plazer bat da. Eta gero Euskal Herria mailan ez dakit, Brigade Lokoroekin jotzea ere ongi legoke, baina beste maila bat da. Hori da. Egin izan dituzue kolaborazio batzuk, aipatu nahi badituzue? Bai, lehenengo diskan egin genuen kolaborazio bat Beñatzi Bandarekin, Erroilko Ahotsa. Gero baita Iker Alfonsorekin, Jaramonik Zeko Ahotsa baita, eta Flako Funky. Mendiorriko rapero bat. Eta bigarren diska honetan, esan genion Agirreri, dela azken sustraiako Ahotsa. Eta ez genekien baietz edo ez esango zuela, baina azkenean baietz esan zuen eta agertu zen estudioan eta grabatu zuen eta esan zuen que muy guapo. Osea, que azken sustraiak eta sustrai berri. Gainera egin genuen ere ahotsa potentea du, atera duten diska oso ona da. Eta gainera esan genuen, encima con el nombre, txaskarrio bat sortzeko jendean, bakera hona izan daiteke. Eta, zuk aipatutakoari pixkat jarraiki, zeintzuk izan dira zuen erreferenteak? Taldeak? Oso gaztetatik gaur arte. Niretzako, hiru talde referenteak izan dira Oliba Gorriak, Nere Zurrender eta Aitona Fuda. Niretzako, hemen, Euskal Herriko Panoraman, haiek izan dira. Eta besteen kasuan, baten bat aipatu nahi? Ez dakit, no sé.
Hostia, eske referenteak bai, baina igual berri txarra, baina gu ez dugu haiek bezala jotzen, haiek bezala ondo jotzen, eta haien musika jotzeko ez gaude prest. Azken finean, bertsonatzen ditugun kantak, haiek izan dira gure referenteak, bertsonatzen ditugu Oliba Gorria, Eder Zirrender, El Tono Judas, eta hainbat talde gehiago, baina hori, bertsonatzen ditugun kantak horiek dira gure referenteak. Eta zuei musikak zer ematen dituzue? Zergatik egiten duzue musika? Horrela, igual galera pertsonalagoa edo sakonagoa da, baina... Gehien bat, musika gustoko dudalako. Ni eguneko 24 ordutan banago musika entzuten etxean. Eta gustatzen zait pila bat eta hainbat estilo. Gustatzen zaite punka, rock, metal, reggae, rap, gustatzen zait musika pila bat. Eta gainera, gu naiz YouTubeen edo Spotifyen edo zuzenekotan gure aldarrikapenak jendeari nola esan, helarazteko aukera ezin hobea da. Eta hori, eta gainera disfrutatzen dugu hau egiten, ez dakit. Naiz eta... ongi pasatzen dugu. Kontzertuetan, zer da kontzertutako berena? Zer da kontzertuetan, Kontzertuetan mugitzen zaituena? Kontzertuetan, berena da ikustea jendea disfrutatzen duela, supermotibatuta dagoela, eta horrek ez daki sentiarazten du guregan, ez daki sentimendu indartsu bat aurrera egiten uzten diguna, ez? Azkeneko kontzerta izan zen Beasainen, eman genuena, eta hostia, joan ginen lehenengo aldia Gipuzkoara jotzera, eta espero genuen jendea egongo zela pixka paratua, ez egoela egongo jendea dantzatzen eta hola, eta hostia, eraman genuen bastante sorpresa. Oso guztua. Jendea lehenengo diskako abestiak batekiten eta ni flipatzen gatu nintzen. Gainera hori bai jendea, zure bestiak jakita eta horrela te motiva edo ez dakit. Bai hori. Oso polita. Osak, azkeneko kontzertu horretatik indarrak ateratzen dituzten gaurko egoera honi aurre egiteko. Eta etorkizunari begira ze proiektu dituzue? Ezer gutxi, orain diska ateratzea, diska jarriko ditugu saltzeko Euskal Herriko hainbat tabernetan, eta jendea diska erostea, eta entzutea, eta gustatzen bat zaio, ikusten dute ezakin nondik, jotzeko, eta hori da orain gure benetako motivazioa, esko orain... Ze kontzertuak orain, kontzertuak egitea, ez da oso ongi ikusten edo zaila dago. Eta hori jendea diska erostea, entzutea, eta gutxinaka Pentsatu genuen igual ere, behin egin genuen format akustikoan kontzertu bat ezin oso ondo batera, ez genuelako ia entzaiatu baina. Entxatzen badugu igual kontzertu akustiko bat atera egiteke eta gainera jendea eserita egon behar bada, igual da ez dakit proposagoa egita horrelako kontzertu bat gure kontzertu erreala baino. Eta bukatzeko badago pasadizoren bat, anekdotaren bat gurekin konpartitu nahi duzuena urte luze hauetan gertaturiko zerbait, apurtxo bat ere taldea definitu dezakena, edo behintzat taldea ezagutzeko balio dezakena? Pentsatu beharko genuke. Pentsatu beharko zenukete. Eta ikuslei bidali nahiko zenieketen mezuren bat? Diska erosi. Diska erosi, bai. Gure eta besteena, azkenean hori da orain laguntzen duena, ez? Eta musikara indartu. Bai. Hori da gure mezua. Gure etxetatik bada ere, ez? Bintzat, indartzea eta babesa bat. Bai. Bakoitzak alduen moduan. Bai. Osondo. Bueno, eskerrik asko. Zuen lokalera gonbidatzeagatik eta espero dugu laster elkar ikustea eta indarroiek topera jarraitzea. Bai? Mi esker. Agur.